Arrastion, iraiaren 20 da, bariku, eta bero dau, nahiko bero handize dau. Ia, asteburu honetarako euri handize daka, eidakaz, eta ikusiko dugu zer dakarren. Hor, momentu honetan, basoa oso ziku dau. Eta hemen, lehenengo perretzikoa. Bueno, hori ez. Hoize. Gartzutu azalak. Hainbat urtetan garbitu, kendu, tala eta guztiz be, egunero izeize topetan dugu baten bat. Hemen beste bat, ikusten da, ez dizela oso handizek, baina badauz garatute. Ez da txiki. Eta inguruan be, hemen beste bat. Ikusten da, ez dizela oso handizek, porrete ur falta dauela, baina egiz esan oso gozo dauz. Horregatik igual, zikutxua bat dizelako. Eta aurrekoaren onduan beste bat. Hau lutsuago dau. Baliteke atzobe hor egotie, eta egoixegatik. Eta hor, hemen, ondoan be, beste txikitxo bat. Hori hor gertuko da. Eta hemen beste bi. Pentsio gurot, inguru honetan, lehen hau esan egon, eta oin dela lau beturta zinintzen, laporen mikorrizetzen, eta pentsio gurot, haren emaitza dela. Ez dakit, baliteke. Pentsio gurot bintzet. Bueno, ezin izundo grabeu, aldapan izan daleko, baina, bueno, zera, holako, rusula, birezenzak, zerak, bielurdinak, pilo bat. Nero ikusten neataz, baina lagun bat posaren pareko da. Eta askotan zer dan, alde batera edo bestera pasetie. Berantza pasauna hemen, da ikusi ez. Eta gorantza ostera, bai. Eta honek ja egun batzu daroa zor, baina, bueno, ja erra da. Bueno, azkenien, gebelurni dizela, ongo dizela, eta saltza perretziko batzuk eta hortik emetik, bueno, zestik kada politxe izan da bentzet. Bueno, eta hause da gorko emaitza, 322, bueno, egiz esan, dauen ziketerako politxo. Ia, bizartik aurrera euri pilo bat egiten duen, da ia zarakarren. Venga, ondo izan.